Gaur Joe Sakoren Gerra Gazan komikia aurkeztuko dute gure gonbidatuek, eta bide batez Palestinako egoeraz mintzatuko gara. Bai? Hasteko gonbidatuak aurkeztuko ditut, labur-laburrean, garrantzitsuena beraiek kontatuko dutelakoz, bai? Gurekin dira gaur Julen Gabiria, Julenek liburua itzuli du. Bizkaitarra da, idazlea eta itzultzailea, eta beste zenbait liburu itzuli ditu, adibidez Coraline edo Peter Pan edo Mouse komiki ospetsua, bai? Joe Sakoren Palestina itzuli zuen pasaden urtean, bai? Eta hontan Gerra Gazan, eta uste dut Sakoren beste, gero komentatuko du, ez? Uste dut Sakoren beste zerbait itzutzen ari dela. Gero Joseba Beramendi ere gurekin dugu, Spray ez izenez edo goitizenez edo, bai? Joseba Iruñekoa da, marrazkilaria eta diseinatzailea da, eta marrazkilari gisa hainbat komunikabidetan aritu da, bai? Garan, Berrian, Aizun, Xabiroin, Temeon, animazioan ere aritua da, eta Black is Beltza bigarren zatian, ez, Ainoan parte hartu zuen animazioan, bai? Eta azkena, laburrena. Bai, ez, Elisa Huarte da, eta Elisa BDZ-ako kidea da, ez? BDZ taldea boikota, desinbertsioa eta zigorrak, bai, taldea da, eta, berak azalduko digu zertan aritzen den bere taldea, eta Palestinako egoeraz mintzatzeko, bere ekarpena egin du, bai. Hasteko, Julen eta Joseba batez ere, ez, mundu horretan muitzen zaretelakoz, ez? Zer kontatzen alduzue Joe Sakoz? Ni itzultzaile bat naiz. Apur bat, tokatzen zait, azken urteetan tokatu izan zaidanez, ospe handiko komikiak euskarara ekartzea, tokatu zait aldi berean egile hoien medium lana edo egitea, ez? Apur bat, euren ahotik entzun nahiko zenuketena edo, ni hemen apur bat eszenifikatzen hastea. Baina, esandakoa, itzultzailea naiz, orduan, apur bat batzutan sentitzen dut, impostorearen sindromea, baina erabatekoa, ez naiz, ez aditua, berez aditua komiki gintzan, zalea bai naiz, eta ez Palestinako egoerari buruz, Elisak izan dezakeen adibidez ezagutza, ez dut izango seguruenik, eta, igual, kasu honetan, galdera honi erantzuteko behar bada egokiagoa Joseba, ez? Jousako norden azaltzea eta? Jousako, ezagutzen ez baduzue, da berez kazetari bat, Maltakoa, eta, txiki-txikitatik mugitu zen Maltatik, joan zen Australiara, eta hortik estatu batuetara. Eta han garatu zuen lana, aldi berean paraleloan, bai kazetari bezala, eta bai marrazkilari eta komikigile bezala. Ateratzen zuen bere fanzinak eta bere gauzak gaztetan, eta gero landu duen edo jorratu duen ezagunena izan da, komiki hauen hildoa, ez? Egiten du kazetaritza, baina komikiaren bitartez. Idatzi beharrean bakarrik, kontatzen ditu bere reportajeak eta egiten ditu komiki formatuan. Dira oso gauza serioa, dokumentatua eta, aipuz betetakoa,
hemen ere jartzen du hainbatetan, ez? Aipu erreala edo olako datuak egiaztatzaren alde. Eta famatua da, gehien bat, Palestinari buruzko egin dituen liburuengatik. Kasu honetan, hau da azkena Gerra Gazan, baina orain arte ezagunena hor daukazuen hori zen, Palestina. Eta baditu beste batzuk ere, Gorazderen konfliktuari buruzkoak, eta Palestinari buruz ere, atera du beste bat, irakurri ez dudana, nota Salpide Gaza, edo hori. Hori da lehen Jaumak uste dut, galdetu edo iradoki duen hori, ez? Bai, hori ari naiz momentu honetan itzultzen aurtengo Durangoko azokara. Bai, Gazako oinoarrak deituko da, eta hori da trilogiatik behar bada kalitatez onena, trilogiakoa. Hirurak direlako oso izaeraz desberdinak. Hau urgentziazko lan bada, argi eta garbi fanzine eran argitaratutakoa. Palestina aldiz da berak lehen intifadaren garaian antxe bertan pare bat hilabetez, 2 hilabetez bizitakoak, eta Gazako oinoarrak aldiz da benetan kazetaritza lan bat, dokumentatua, landua, kriston elkarrizketa piloa eta informazio piloa bilduta, eta grafikoki ere jauzi bat oso gora egiten duena Palestinarekiko adibidez konparatuta. Bai. Eske hori, nik bigarren hori, tarteko hori ez dute irakurtzeko aukerarik izan. Baina hori, esaten genuena. Azkenean dira, irakurriko duzuena liburu hauetan, dira hori, bere kronikak eta erreportajeak. Hemen igual ez hainbeste, igual gero hitz egingo dugu kontaz gehiago, baina nik uste dut ez dela horren kronikoa, edo ez da horren kazetari esenakoa, baizik eta igual da gehiago, erraitatik ateratzen zaio zerbait. Bueno, izan ziteken, iritzi artikulu luze bat, ez? Bakit, komiki bat aurkeztea bestela zailtxo gerta daitekela marrazkirik erakutsi ezean, ez? Beste gauza bada, igual prosasko liburu bat, novela bat, edo horri buruz hitz egitea, baina horretik ari naiz prestatzen iaz ere egin genuen Palestinarekin, eta urten ere, ordan, lehenengo diapositiba edo nolabait honek erantzuten dizu behar bada, ez? Bera asko inplikatutakoa da, hau da Jousako bera. Palestinako komikitik ona ikusten da, marrazkian ere ikusten da purra sartua. Orain baditu 60 zerbait urte. Eta, asko idatzitakoa da, asko inplikatutakoa gai honen inguruan, eta orduan, olako baten, oraingo egoera honen aurrean, sekula gutako inork bizi izan ez duguna, eta berak ere, sentitzen du beharra benetan ahotsa altzatzekoa, ez? Eta zehazki, Gazako adizkide batek idatzi zidan, mesedez altza ahotsa, eta orduan hor bai sentitzen du berak norbaitek sasatu egin du, batek sasatu du, baina nola bai sentitzen du behartua, ez, bere burua. Eta horregaitik ateratzen du erraietatik, Josebak esan du, ez? Guztiz erraietatik ateratakoa, oso laburra, oso zehatza, orrialde din bidanba, batez ere berak hurbilen daukan errealitateari, dala estatu batuetako sistema politikoari, eta behar izan hori dago liburu honen atzean. Kontuan hartzen dugu liburu hau pasaden urtean uste dut egina zela, edo igual 23ko bukaeran, ezta? Eta, sarrazkiaz betetako oharraldian horren aurrean sortu zuen liburu hau. 20 urte hauetan zer gertatu da Palestinan, jarraitu zutela, Israelgo gobernuak jarraitu egin duela berdin, betidanik,
hau da, Palestinar herriak badaramatza 76 urte jasatzen erasoaldia, jasatzen atxiloketak, torturak, uraren privatizazioa, bueno, ez privatizazioa, lapurreta, lurren lapurreta, eta hori gertatu da 76 urtez. Azken 20 urte hauetan, sakonago izan da, Zisjordanian askoz lur gehiago lapurtu egin dute. Gazan, esaten zen zela kartzela irekia, baina, bueno, kartzelan sartzeko eipaitu behar zaituzte. Eta hor ziren guztiak, ziren teoriaz libre bizi behar ziren palestinarrak. Eta orduan, 20 urte hauetan, isiltasuna izan da munduan zehar, zere ez da ezagutu nola bizi diren palestinarrak. Zelako tratuak izan duten, zeren azkenean Israelgo gobernuak erregimen kolonialista eta apartheid erregimena eramaten du aurrera, eta guzti hau isilpean egin du, eta 2023tik aurrera azalaratu da jende guztiaren aurrean, ez? Izkutuan zegoen tratu hori denoen begibistan izan da. Bortizkeria handiagoz, hori bai, baina lapurretak, lurren okupazioa, atxiloketak, torturak, guzti hau izan da denbora luze guzti hauetan. Eta, bueno, nik uste dut hori da, 20 urte hauek isilean mantendu dira palestinarrak, jaramonik ez genien egiten, egia esan, hor zegoen haien burroka, baina Israelgo gobernuak izkutua mantendu du tratu hau, eta bueno, haiekin konplizeak diren gobernukide guztia berdin, bai Estatu Batuak, bai Europako gobernuak, ez? Bai, apur bat, liburuaren olako panoramika bat edo erakusteko zer dan honen atzean dagoena, esan dan bezala ez da kronika bat, ez da Palestina bezala berak bizitako gorabehera batzuk, ez da Gazako oinuarrak bezala egoera historiko baten inguruko dokumentazio bilketa zehatza eta bar. Hau da, berak Estatu Batuar engaiatu, konprometitu moduan dituen suminak, ez da? Seguruenik hau da, Jousakorik haserretuena, bere obra osoan ez dago hau bezalako liburu malaletxe dunik, eta oso politikoa, oso politikoa. Esate baterako Palestinak bilakaera bat du, liburuak, hasten da modu zinikoago baten, amaitzen du modu konprometituago baten, Gazako oinuarrak, badu beste pisu bat, baina hau guztiz liburu politikoa da. Eta dago kokatuta, liburu hau dago idatzita pasaran urte hasiera inguruan edo, eta amaitu zen, liburua berak amaitu zuen, maiatz, ekain inguru horretan. Beraz, Estatu Batuetako hauteskunde garei bete-betean, ezta? Bakizue hauteskundeak Estatu Batuetan asko irauten dute, pasan azaroan amaitu ziren, baina hasi eta motorra berotzen aspaldi, ezta? Azten dira motorra berotzen. Eta orduan, koinziditzen du erasoaldi hau eta abar 2023ko amaieran eta justu hauteskunde, Estatu Batuetako hauteskundeak, ez? Orduan, hor zentratzen da bera asko. Bai agertzen da komikian, Netanyahu agertzen da beste ministro bat, hau sartu dut hemen zera baten, baina batez ere agertzen dira Joe Biden, eta bere hemen kasu honetan Joe Kirby etxezuriko bozeramailea, hau da Joe Bidenen ekipokoa, agertzen da Trump, eszenaren baten hautagai moduan oraindik, eta agertzen da beste izenen bat ikusiko duguna, baina zertara ninduan, eta gehiegi luzatu gabe, gero hemen badaude beste kontu batzuk.
Hasten da komikia erakutsiz Estatu Batuen posizioa zein izan den egoera honen aurrean. Eta da, Israel arma zornitzen ari dela, ez? Eta ematen ditu datuak. Egunean ez dakiz zenbat proiektil, misil, bomba, ez dakiz dana dalakoak. Baina jokaldi horrek badu gero atzera datorkio Joe Biden, eta da, inkestetan, hauteskundetarako inkestetan, galdu egiten dituela babesak. Michiganen, ez dakiz zeintzuk, ez dakiz estatutan, gazteak, besteetan, azten dira ikusten, hori, arma zornitzea, Israel arma zornitzeak, baituela berezerak. Orduan, kontraerasoa edo, da, Palestinara laguntza humanitario nolabaiteko bat bidaltzea. Ikusi ditugu, ez? Airetik botatzen, kajatan, eta bar. Eta modu horretan Estatu Batuak edo, etxe zuriak egiten du apurra eta aurpegia garbitu, ez? Orduan hemen benetako aipua hor jartzen du, John Kirbyk esandakoa, ze beste naziok egiten du Palestinaren alde, hainbeste, guk bezala, ez? Zeinek. Holako, eta berak esaten du, Estatu Batuek asmatu dute, esaten du, genozidio atsegina edo olako zerbait. Beti dago horre, sartzen, mina egin nahian, egiten du. Hau da Joe Biden, buruan daukan, edo kopetan daukan G hori, genozidioaren letra da, ez? Alde horretatik ere, Jousako izugarri ausarta da. Ze pentsa, ari dala bere herritik bertatik egiten hau, sortzen komiki hau. Guk esan dezakegu, edo guk, ez dakit, Euskal Herria igual irla bada, eta hemen gehiago, media baino gehiago babesten dugu Palestina, edo ez dakit zein dan egoera zehatza, ez? Baina, gero irakurtze dituzu adibidez, Alemanian, nolako arazoak dauden, ez dakit, Palestinaren alde jarri eskero, eta, Estatu Batuetan ere, erreza ez da izango horrelako zerbait esatea, ez? Eta, hori G letra jarri dio, letra eskarlata berria, bakizue letra eskarlata novela horretan kontatzen da emakume batek, Estatu Batu 19. mendeko puritanoan eta bar, aur bat dauka matrimoniotik kanpoko beste gizon batekin. Eta orduan, bere zigorra edo estigma da eraman behar duela zintzilik A letra adulteroarena. Hori da letra eskarlata. Eta orduan, letra eskarlata berria da G hori Joe Bidenek kopetan izango duena. Oraindik ez zegoen hautagai moduan Kamala Harris, baina, niri honek zer pentsatua ematen dit, ez? Guri hona iristen zaigun informazioa oso motza da. Estatu Batuei buruz esan dute. Ematen dut dena dakigula Estatu Batuei buruz, baina iritsi zaigun informazioa da bi aukera zeudela. Edo Trump, edo Biden, edo Kamala Harris, ez? Eta honek aldiz bitu zer esaten du, ez? Kamala Harris eta Joe Biden genozidak direla, ez? Beraz, gaitzik, bi gaitzetatik samurrena edo aukeratu behar izan dela, ez? Hemen daude bi hautagaiak, egoera honetan dago Estatu Batuak, aukeratu egin behar du. Eta, hau esate baterako, behar badazuetako batzuek ezagutuko duzu, hemen agertzen den izena, Jill Stein, ez dakit norbaitek ezagutzen zuen, nik ez nuen ezagutzen. Liburu hau badago olako erreferentziaz beteta, oso liburu lokala da. Lokala, ematen du lokal hitza erabiltzen duzunean, dala liburu bat dagoenako kokatuta, ez dakit, Tafaian edo olako lekutxo baten, ez? Baina lokala ere izan daiteke Estatu Batuetako liburu bat.
Eta liburu hau oso lokala da. Oso barne referentziaz betetakoa. Eta Jousakok liburu hau idatzi du bere irakurleentzat, bere Estatu Batuetako irakurleentzat. Argitaratu da fastikuloka aldizkari baten, aste, ile, dana alakoa. Eta referentziak oso hangoak dira. Orduan, hau da adibide bat, baina olako asko daude, hango publikoak ulertuko dituenak, baina hemengoari eskatzen dio nolabaiteko lerro artean irakurri beharra, ez? Eta Gilles Stein da Estatu Batuetako alderdi berdea edo partidu berdeko liderra edo hautagai aurkeztu zena. Eta honen berri ez dugu izan hemen. Hemen izan dugu bi aukeretatik onena Joe Biden zela, edo Kamala Harris. Eta hau da, partidu berdea da, ezkerreko partidu bat, argi eta garbi posizionatu dena, ez bakarri Palestinaren alde, baizik Israelen kontra, eta BDZ mugimenduaren alde, ekologista eta barrez. Eta Jousako hemen posizionatzen da. Eta argi eta garbi, ez du esaten, baina olako baten bineta hau agertzen da, eta ikusten da zelan Joe Bidenen jokaldi batzuek duten eragina dela, boto horiek hasieran igual ustez Bidenentzako izango zirela, hor badagola trasbase bat edo, ez. Eta gero dago Palestina eta Israeleko gaineko begirada bat. Netanyahu ere agertzen da, baina ez dut hemen jarri. Baina bai kasu honetan Mei Golan Israeleko ministroaren deklarazio hori, ez? Ni pertsonalki harro nago Gazako hondakinez. Horrelakoak esan dituzte, gerra hitza irtetzen zait, ez dut esan nahi, baina egoera hau 2023ko urriaren 7an hasi bazan, urriaren 8an ja esaten hasi ziren olako gauzak, ez? Gogoratuko duzue, giza animaliak eta olako zeratxoak, ez? Eta, hau da beste bat. Personalki, harro nago Gazako hondakinez. Eta esaten du gero gainera, aurre horietako bakoitza, 80 urte igaro eta ere, Iobei kontatuko die zer egin zuten juduek. Harro, ez? Karo, Jousakoren ama, Maltakoa, eta Maltan bizi izan zuen berak umetan, Bigarren Mundu Gerrako bombardaketak. Antza, nahiko bortitzak izan zirenak Maltan. Eta 80 urte igarota, eta nahiz eta dementzia puntu batekin eta bar, baina Jousakoren amak gogoratzen ditu Maltako bombardaketa berak umetan bizitakoak, ez? Orduan, Jousakok esaten du, arrazoia du Mei Golan andra honek, Gazan orain ume direnek gogoratuko dituzte. Egin dituztenak, ez? Israeldarrek egin dituztenak. Estatu Batuetako politika, Israelgo politika, eta Estatu Batuar arruntaren zeregina, zergak ordaintzea. Kasu honetan, komiki gile bat, bere zergak bidaltzen Estatu Batuetako ogasunari. Eta pentsatzen du, balioko dute zerga hauek, nire zergatxo honek, nire dirutxo honek, gure arteko jentearen egoera hobetzeko tabar. Diru horren partetxo bat, heltzen da Estatu Batuek Israelera bidaltzen dituen armetara. Eta orduan hurrengo estena da, ikus dezagun nora doan Sakoren diru ekarpen patetikoa, ez? Behan ikusten da Gaza suntzitua. Eta, bomba baten fuselajearen partetxo, metraia esatitxo bat, ez? Eta hau, ez dakit, nietzako liburuko binetetako bada, binetari nietzako potentenetakoa, hemen kondensatzen da
guztia, ezta? Iritzi artikulua esan du lehen Josebak, ezta? Baina hemen bi esaldi hauekin zema gauza esaten diren, ez? Lehenengo eta behin galdetzen du Gaza non zegoen, ez du galdetzen Gaza non dago, ez du galdetzen orainaldian, galdetzen du iraganean, Gaza desagertu da. Eta badu hiru hitzekin, badu zaplasteko handia zera horrek. Eta erantzuna, mendebaldea hil zen tokian. Benetan hori da, ez? Hil egin gara. Gizarte moduan aurpegia jauzi beharko litzaiguke, ez? Hil egin gara mendebalde deritzon ente moduan edo. Eta hemen sartzen da beste faktore bat guk hemendik hainbeste ez duguna ikusten behar bada. Eta da, Estatu Batuetan bai errealitate bat den faktore bat, eta da Estatu Batuetan judu asko bizi direla. Eta ez derrigorrez Israel egiten ari denaren alde daudenak. Gure brotxa lodi honetan, beste brotxazoetako bat izaten da judu guztia sartzea saku berean, ezta? Eta gero gainera brotxazoak ez dira bakarrik gureak, brotxazoak Alemaniak egiten duena, ez? Antisemitismo hitzarekin. Antisemitismoa zer da? Holako brotxazo batekin antisemitismoa izan daiteke Palestinari elkartasuna ematea. Edo izan daiteke, ez dakiz zer, kritikatzea edo, oso brotxazoka bizi gara igual denok, ez? Eta honek egiten duena da, erakutsi Estatu Batuetako beste realitate bat, badagola han judu komunitate bat, ez dagona genozidio honen alde, baina, karo, hor dago. Tildatzen dituzte hori antisemita, ez dauka zentzunik, ezin dira antisemita izan, judu izan da, edo, holako kontra esan asko, ez? Eta, esaldi honek, badu munta handia ere, ez? Gailurra joko du bere burua gorroto duen azken ikasle judua, Gazako azken umearen erraiekin urkatzen dutenean, oso kontu potenteak. Eta, hau da, bitartean, errealitatea hau da. Gogoeta politiko eta guztien gainetik errealitatea hau da. Gazako erregistro zibila arduratzen direnek egoerara egokitu behar izan dute. Eta ume bat jaiotzen danean, jaiotza agiriarekin batera, heriotza agiria ere sinatu behar dute papel berean. Hau errealitatea da. Eta baina amaituz pare bat bineta gehiago, identifikatzen dituzu irudi hauek. Abu Ghraibeko Estatu Batuetako militarrek Irakeko Abu Ghraibeko kartzelan egiten zituzten basakeriak, ez? Eta orduan Jousakok beste zeratxo bat ematen digu hemen, ez? Karo, egia da balore batzuk konpartitzen ditugula Israelekin, ez? Estatu Batuetatik ari da bera, eta esaten du, noski konpartitzen ditugula balore batzuk Israelekin. Besteak beste hau. Orain egiten ari dira Israeldarrak hau, eta guk ere egin genuen, ez? Hauek ziran, horatzen badituzue, bineta horretan agertzen diran, bineta horretan ikusten baduzue, badago txakurra bezala daraman soldadu andra hori, gero erdian pila hori, gizona atzamarra altzatzen, atzean elektrokutatzen ari diran hori, hemen daude, laurak. Benetako argazki batzuk, Estatu Batuetako militarrek egindakoak, eta guztiz izan zitezkenak oraintxe bertan Israelgo soldaduek egiten dituztenak, ez? Bardin-bardinak. Orduan bai, egia da, mendebaldeak konpartitzen ditu balore batzuk Israelekin. Eta hau
ez dakit gertatuko den, baina ez gaude oso urrun Sakoren profeziatik. Hau Sakok esan zuen maiatzean edo, ez dakit, amaitu zuenean, komikia amaitu zuenean, hau esan zuen. Bideni edo dena delakoari Nobel saria emango diote. Beteko den edo ez den ez dakit, baina Israeleko suetena gertatu da Trumpen presidente izendatu duten egunean. Osea, eta biek eske dituzte medaiak kolkoan, ez? Bidenek bere mandatuan amaitu delako, edo suetena lortu delako bere mandatua izan den bitartean, eta Trumpek bere izendapenaren egunean lortu delako suetena. Odan, deigarria egiten da, denporarekin ikustea, ostras, oso hurbil egon dela, ez? Edo ari dela bete-betean asmatzen. Eta hau da, apurra liburu laburra da, beraz, bako ikuspegi global bat edo. Sakoren estiloa berez, dela mezuaren mesederako estiloa, ez? Azkenan, tipo honek, egin ditunean bere horreko lanak eta kronikak izan da, nolabaiteko gaurkotasuna duke esango, baina bai mantendu behar dute aktualitatearekin lotura zuzen bat, eta horrek eskatzen dio, zebait harina egin behar du, ezin da sartu virtuosismo formaletan eta holako gauza rekargatuak edo landuak edo oso piktorikoak edo oso artistikoak ez daitezkenak, baizik eta bilatzen du, bere estiloa garatu du, azkartasun horren mesederako. Berak behar duena da, eta gainera, honekin are gehiago, presa du gauza kontatzeko. Eta presa izanik gauza horiek kontatzeko, jarri bat du bere aldetik, ahalik eta azkarren ejekutatzeko buruan duen guztia. Orduan, hortan nik uste dute oinarritu dela beti ere bere obra grafiko, ez? Obra literarioa edo gidoiei dagokion mami guzti hori, beti egunerokotasunak edo aktualitate luze horrek eskatzen dizkion gaiak azaltzen ditu, eta hori, berak behar duena beti ere da, ekonomia bat, gauzak azkar kontatzeko. Grisak, sartzen ditu, minimoki bada ere, espazioak eta distantziak, volumenak, planoak eta desberdintzeko, baina ez ditu ez da gris mekanikoak ere jartzen, tramak puntutxo dune trama horiek, eta egiten ditu eskuz, nik uste dut horregatik ere, trama mekanikoak jartzeak, horrek ere seguraski denborak gehiago kenduko lioke. Hortan, silueteatzeak eta guzti horrek. Aldiz, dena eskuz egiten duenez, beti hori azkartasun hori bilatzen. Eta funtzionatzen dio, zuk irakurtzen dituzu bere lanak, eta bere helburua dena lortzen da. Historia ulertzen da, berak kontatzen duena oso ongi egituratuta dago, eta hitzak eta irudiek bat egiten dute beti ere mezu horren mesederako. Eta aurreko lanekin alderatuta, hor ikusi duzu? Aurreko igual ikusi duana da, nik irakurri dizkioan gauzekin alderatuta, hau areta ekonomikoagoa dela. Hori presa du, esaten duguna, iazko, 23ko urrian hasi bazen kontu guztia, eta bera, udaberri aldera jartzen badan martxan honekin, eta hilabete batzuetan egin behar baldin badu, egin behar du alik eta azkarren. Orduan, nik ikusten dioan aldea hori da, egin duela, lehen eskematikoa baldin bazen,
bere marretan, oain areta gehiago. Claro, ezin da floritu bat sartu. Honak atera behar du inprentatik, alik eta lasterren. Igual, lehenago azaldu zergatik sortu zen BDS mugimendua nazio mailan. Denok gogoratuko duzue, 80. hamarkadan Hego Afrikan izandako apartheida horren aurka sortu zen mundu osoan horren aurkako mugimendua. Eta zen boikota, desinbertsioa eta zigorrak. Eta garai horietan bai parte hartu zutela gobernukide guztiek, mundu oso mailan izan zen. Lortu zen, azkenean apartheida baztertu izatea, eta horren harira 2500 Palestinako elkarte zibilak ikusi zuten hau zela bidea haiei laguntzeko munduan zehar. Hau da, mugimendu hau sortu da Palestinan, badaude denetariko erakundeak, giza eskubidetan oinarrituta gehienak, baina nekazariak, badaude medikuak, eta finean bilatzen dutena da Palestinan, Israele batzuk deitzen diotena, Palestinan giza eskubideak bermatzea pertsona guztiei, bizi diren guztiei, eta Israel gobernuak mantentzen duen kolonial eta apartheid regimen horrekin bukatzea. Baita ere, errefuxiatu guztien itzulera. Jakingo duzuenez, 5 milioi baino gehiago bizi dira Palestinatik at. Nik esaten duanean Palestina da, batzuk Israel moduan ezagutzen duzuena, baina guretzat Palestinaren aldeko aktivistak Palestina da. Eta hori lortzeko egin behar duguna da, nolabait Israel gobernuak, zeren ez dut esaten estatua, zeren egia esan estatu fiktizioa da, Israel gobernuak egin behar duguna da aisolatu. Impunitate osoz egiten du bere basakiriaz, ez orain bakarrik, betidanik, komentatu dudanez, inoiz ez ditu kontuan hartu nazio ebazpenak, erresoluzio pila bat daude eta inoiz ez ditu bete. Horituko duzue Ukrainiako gerrarekin berehala, Europar Batasunak eta mundu osoko atzerri ministroek berehala zigorrak eta izunak jarri behar Errusiari. Orain honetan, segurazki, jakingo duzuen, ez da ezer entzun. Naiz eta nazioarteko auzitegiak haian dagoenak ebazpenak izan eta kolonialismoaren aurka eta apartheiren aurka alde egin behar duguna. Pasaden ekainean olako resoluzio bat atera zuten eta bai, ala bai, derrigorrezko bete beharra da kolonialismo eta apartheiden aurka borrokatzea. Kasu honetan, Israel gobernuak egiten duenaz. Bidea, komentatu dudana, boikota, desinbertsioa eta zigorrak. Saiatzen gara gu hemendik Euskal Herritik amankomunean gaude lanean Europako taldeekin. Eta gaur egun adibidez boikota da badugu helburu bat Carrefour dendak. Hori segurazki ja entzun duzue, ikusi duzue. Ematen du horrekin ez dugula zer lortzen, baina ez lortzen dugu. Jakin behar duzue Carrefourrek mantentzen dituela bere dendak Cisjordaniako lur okupatuetan. Eta nazio batuak badute ebazpenak horren aurka jotzen dutenak. Hau da alegala. Mantentzea lur okupatuetan negozioa, bulegoak, alegala da ziren. Azkenean, lortu diren moduan izan dira bertako jendeari, palestinarrei,
lapurtzen lur eremua, etxeak, enpresak eta zegoen guztia. Beraz, Carrefour bezalako enpresa batzuk daude horretaz onurak izaten, aipatuko dut adibidez, Booking adibidez, etxeak alokatzeko plataforma horretan ere bai, balio izaten du palestinarrei lapurtutako etxeak alokatzeko edonori eta onurak haiendako, ez? Eta badira kasu pila bat, segurazki ikusi dituzue kartel pila bat, agertzen direna marka mordo bat, HP, L'Oreal, dela. Baina, bueno, orain ari gara zentratzen hemen Euskal Herrian eta Europan, Carrefour. Boikota ez da bakarrik ekonomikoa, guk kalean egin alduguna, boikota izan daiteke boikot ekonomikoa, kirol boikota, boikota komertziala, esaten dugunean adibidez kirola, adibidez ostiral honetan izango dira Gasteizen, Maccabi, Israelgo gobernuak duen saskibaloiko taldea, joko duena Baskoniaren aurka. Gure ustez, BDS mugimenduaren aldetik, Maccabi izan behar da boikoteatuta. Ezin dugu onartu Israelek bidaltzea bere jokalariak, bere artistak, bere musikariak mundu osoan zehar, art guazin bat izango baliz bezala, bere aurpegi polita erakusteko. Orduan, lehen komentatu dut, gertatu zenean Ukrainiakoa berehala zigorrak mantendu ziren Rusiaren gainean. Ez dakit hori dituko zareten, baina adibidez debekatu zioten Eurovisionen parte hartzea. Eta Errusiak ez zuen parte hartu Eurovisionen. Berriz, Israelek parte hartzen du. Eta Eurovision da telebisten mugida bat, eta haien hitzetan esaten dute errespetatu han partatzen duten herrialde guztiek errespetatu behar dituztela giza eskubideak. Eta esango didazue, kasu honetan, Israelek non babesten dituen giza eskubideak. Gero, desinbertsioena, hau guk ezin dugu egin, hau saiagoa da egitea. Desinbertsioarena, bat gobernuen aldetik, desinbertsioa eta zigorrak. Kasu honetan hemen Euskal Herrian entzuna duzue CAF enpresa. Zergatik jotzen dugu CAF enpresaren aurka. Carrefour antzekoa. CAF enpresa bere tranbiak saldu dizkio duela 6 urte, lehiaketa batera aurkeztu zen, Israelgo gobernuak antolatua, eta irabazi zuen saria, eta orduan da tranbia bat lotzeko Jerusalen lur okupatuekin. Zer gertatzen da tranbia honekin? Tranbia honetan bakarrik bidaiatu daitezkela israeldarrak. Palestinarrentzako izango da ukatua. Nazio Batuek esan dute tranbia hau alegala dela. Beraz, ez dela egin behar. Baina hor dago Israelgo gobernuak ez du eten proiektua. Eta hor dugu CAF Euskal Enpresa, proiektu horretan sartuta. BDS, planteatzen duenean enpresa bat, helburu bat, beti aldez aurretik badago ikerketa lan bat. Hau ez da ateratzen, ez benga, orain ez dakinoren aurka. Ez, aurretik badago ikerketa lan bat, saiatzen gara inplikatuekin hizketan, zen azkenean ez dugu nahi inposatu, baizik eta irabazi guretako, ez? Eta horrela erabakitzen dira helburuak. Eta badugu denok zer eginik, jo esako ikusten du nahiko ezkorra bere komikiaren, baina egia esan, nik uste dut, palestinar bat biziri dagoen bitartean, Palestinak jarraituko du bizitzen. Eta duela aste bat utzi zuen Gaza,
Irakeko mediku bat Londresen bizi dena, egun hauetan atera da prentsan, eta bera esan du, hartatu dituen gaixoak eta bere begiradan ikusten zuen, benetan Palestina aurrera jarraituko duela. Palestinarrek deitzen dute sumut. Sumut da irmotasuna, tinkotasuna. Sumut hori da edozein palestinarrak duena irabazteko bere lurra eta mantentzeko bere borroka horren alde lortu arte bere Palestina libre. Eta, denoen lana da, banago botatzen kriston txapa, badakit, baina, aprobetxatuko dut. Denoen lana da horretan laguntzea. Eta esan dizuedan bezala, 2500 lan tresna modua denondako BDS mugimendua baldin bada, horretan ongi etorriak eta edozeina parte hartzakea, adibidez liburu hau bada ere bai Palestinaren aldeko keinu bat, horretan salatzen da, salatzen da bat Estatu Batuen papera. Eta Estatu Batuetan ikusi ditugu zelako manifestazioak izan diren, Vietnam garaian izandako manifestazioak. Ikasleak, unibertsitateko ikasleak eta bar, ez ziren ateratzen aspalditik. Iraken garaian ere bai izan ziren horako manifestazioak, baina oraingo honetan asko handiagoak izan dira. Eta Alderdi Demokratak, Kamala Harrisek lideratuta hauteskunde hauetan izan du bere zigorra. Atera ez bada aurrera, badu, esaten dute, 27% edo izan da, haien botoa ez dutela eman, Palestinaren kasua izan duten jarreragatik. Azken finean, gu borrokatzen dugu sionismoaren aurka. Judetarrak ez dira sionistak. Hori bereiztu behar dugu ondo. Judetarrak dira erlijio bat. Sionismoak baliatzen du erlijio horretaz. Baina horrek ez du esan nahi judetaren aurka gaudenik. Hori garbi izan. Azkenean, judetarrak, palestinarrak eta arabiar asko semitak dira. Orduan esaten dutenean antisemita garenik, Palestinaren aldeko aktivistak gezur hutsa da. Antisemita gehiago izango dira sionistak, edozein arabiarra baino. Elisak esan du hasieran, 76 urte dira, hau hasi zala, nik 15 urterekin izan nuen honen berri, institutu garaian eta lehen intifada garaian, eta beti dago horrez, beti dago edo patente edo latente, baina beti dago gatazka hau etengabe horrez. Oso lurralde eremu korapilotsua da, interesak asko direlako, arabiarren batasuna ere ez da garai batean bezain irmoa, ez da, Egiptoren gidaritzapean, garai baten, eta orain lidergo hori apur bat galduago dago, eta zatikatuago. Aldiz, Israelek oso legitimatua ikusten du bere burua etsaiak ikusteko nun nahi, eta orduan beraz oso legitimatua ikusten du bere burua defendatzeko. Mendebaldeak babestu egiten du hori, eta gu mendebaldearen parte gara, eta beraz, pentsatu beharko genuke horretaz, ez da. Ni ez dakit, konponbiderik ez daukat, Jousakoren liburuetan ere aipatzen da batzutan, ez, bi estatuen arteko, edo bi herrien arteko estatu bat, eta horrelako konponbideak, baina eta Gil Steinen partiduak ere horren alde egin du kanpainan, bi herrien aldeko zera bat, lurralde bakar bat, baina konponbidean nik ez dut ikusten. Israelek mendebaldearen babesa duen bitartean.
Eta horri zelan buelta eman, Estatu Batuetan juduek sekulako pisua dute. Hainbat arlotan. Kasetaritzatik hasita adibidez, ez? Eta kasetaritza da bosgorailua. Eta hortik bera joan da, hainbat, ez bakarrik enpresatan, baizik eta industria arlo osoetan, ez? Eta hori, bueno, hori realitate bada, eta judu horiek ere badute lotura bat Israelekin, eta ez da bat ere erreza Israelek ustea Estatu Batuen laguntza izateari. Eta hori horrelaen bitartean, eta mundu arabiarra ere apur bat, ez dakit, batuago ez dagoen bitartean edo, konponbiderik nik ez dut momentuz ikusten, ezin dut eman. Baina bai ikusten dudana da, gure lana, bueno, Elisak egiten duen bidetik izan daiteke, eta baita pentsatu ere, ez? Nun gauden gizarte moduan gu, momentu honetan. Historiako ze momentutan gauden, ze momentu lotxagarritan. Orain bizitzen ari garen hau, nola estudiatuko duten etorkizuneko ikasleek eta, ez? Orain ez dakit, Alemania aipatu izan dut lehen, ez? Alemaniak bere buruaz daukan lotxa edo, nolabaiteko lotxa, ezote dugun izango igual gure ondorengoek gutaz, ez? Ez dakit. Nik esperantza hori eduki nahi dut, lotxagarri geratuko garela historian. Esperantza hori, nahiz eta ni ere tartean sartzen nahi zen, gizarte honen parte nahi zen aldetik, baina geratu nahi du lotxagarri historian. Bai, lotxagarri geratuko gara bai edo bai. Eta esaten duzuna, Alemaniak duen lotxa sentimendu hori, kontzientzia txar hori, ez dakit nola eta zer nolako karambolakin, baina zabaldu da mendebalde osora. Ez, daukagun hori, errudun sentsazio hori edo sentipen hori, denak Bigarren Mundu Gerran naziak izan bagina bezala, ez? Osea, nik horrekin ez dakit nola gertatu den, baina hori logikoa eta ulergarria izan zitekena Alemania batean, beraiek bizi izan zutelako eta beraiek garatu zutelako nazismoa bere momentuan, nola zabaldu duten mundu osoari. Eta nik uste dut hori izan dela ere, baina ez dakit, ni ez naiz ez analista ez aditua, oain botoprontoan pentsatzen hasi naiz, aipatzen zenituenean juduen baliabide informatiboak eta hori komunikabideak eta holakoak, eta baita ere, entretenimenduaren industria Estatu Batuetan juduen eskutan dago, baten familien eskuetan, eta bereik manejatzen dituzte telebista saiorik arrakastatxuenak, Hollywood erdia baino gehiago, eta orduan, nik ezagit, hor egon den alako lan bat, piko-pala, nun horrela manejatu gaituzten edo zer, baina nik ez dut zertan errudun sentitu nahi beraiei duela 80 urte gertatutakoaz. Zibilizazio bezala da baduzu, bai, da, lotxagarria da, eta sakok aipatzen duen bezala da, hori zibilizazioaren porroz bat eta zulo batetik joatea, ez? Momentu honetan, hori da, mendebaldearen eriotza, ez? Aipatzen zuen. Baina hori, eta ezkorra naizen edo baikorra, ni oso ezkorra naiz. Oso ezkorra, baina aldi berean, aldarrikatu nahi dut itxaropenerako zirikitu bat. Eta penarekin ere ikusten dut, sumut, aipatu duzuen sumut hori, jode, oso garestia aterako zaigula, ez? Bueno, batez ere beraiei. Zen naiz da
bukaerarik hoberena izan da ere, orain arteko edo bukaera horretara iristeko gertatzen ari den eta pairatzen ari diren guztia, ez du, niri behintzat ez dit pozerako edo algararako arrazoirik ematen, ez? Ezkorra daiz ezinbestean. Baina, bueno, beti ere, pentsatu nahi dut, zirikituren bat egon behar duela, itxeropenerako, eta konponbiderako. Ni berez naiz edozein egoera den aurrean, ez dinot, ez naiz ari munduko nazioarteko zerari buruz, ari naiz pertsonen arteko zeretan ere, sekulako sarea sortzeko arrazoiena eta ondorioena eta bar. Orduan, imaginatu zer dagoen, ni hasten naiz pentsatzen zer dagoen lurralde inguru horretan, arabiar eta mendebaldearen eta arteko zera horretan, eta dauden loturak ekonomikoak, historikoak, ez? Hori ere, nik uste dut hori ere badagola, autolotxaren faktore hori hor beti pilpilean, eta baina batez ere mundu global ekonomiko hau nola dagoen hainbat aritatik eta hainbat nervioz osatua, ez? Eta batek tekla bat ikutzen badu munduko beste puntan entzuten dala, ez? Orduan, iruditzen zait hain arriskutsua ni behintzat sartzea olako zera baten, olako analisi baten. Hain konektatua dagoenean hori guztia, inguru hori guztia. Beti ikusten dugu mundua Europa ikuspuntutik, mendebalde ikuspuntutik. Eta ikusten badugu globo terrakeo, osotasunean, Europa oso txikia da. Ez bakarrik biztanlerien aldetik. PIB eta gauza guzti horiek gero eta gutxiago, begira zelako krisi ekonomika dagoen Europan gaur egun. Alemania, hor dago Alemania, osea, gu baina uste dut Espainiol estatua baina okerrago. Beraz, nik uste dut geopolitikaz ez naiz aditua, baina bai egia zen, badago esaten dena mundo unipolar deitzen dutena, eta hau da erakusten digutena, estatu batuetatik, Israelerekin lotuta, eta hori da ikustarazi nahi digutena, baina eske badago beste mundu bat. Badago beste mundu bat, multipolar deitzen dena, eta hor daude bultzatzen Txina, Afrika, Rusia, eta Brasil, Amerika eta Afrikako herrialde batzuk. Ez ditugu kontuan hartzen, eta haiek dira populazioaletikan askoz gehiago. Eta gaurko Txina ekonomia Indian baitare kontuan hartu beharrekoak dira. Orduan, utzi aldi batera mundu unipolar hau, zer izten digute begirada, eta hau ez da horrela. Lehengo astean, badakit hasiera dela, hasiera sumia, baina badakizue pasaden txantzen, nena izoritzen orain hilabetea, baina Nazio Batu erakundeak 124 herrialdek apostua egin zuten kolonialismoaren aurka eta Israelek gelditu behar zuela apartheida eta genozidioa. Claro, hitzak ziren. Bai, pasaren astean, ostiralean, 9 herrialdetako ordezkariak bildu ziren Lahaian, aurrera eramateko Haiako nazioarteko auzitegiaren erresoluzioa. Eta apuntatu dut, gustuko zitzaien pila bat, 9 herrialde hauetan dago Kolombia, Malasia, Belize, Honduras, Cuba, herrialde txikia, baina hasieran nuen. Eta Malasiako ordezkaria esan zuen. Nazio bakar bat ere ez dago legearen gainetik.
eta krimenik ezin da erantzunik gabe gelditu. Hau da hasiera bat. Pasa den urtean 124 herrialdek sinatu zuten honen alde. Orduan, orain elkartu diren hauek da benetan parte hartzeko eta bidera jartzeko Israelgo gobernuari zigorrak eta genozidio hau gelditu eta palestinarrei bere lurra itzultzea. Autodeterminazio eskaera egina dago. Beraz, jarraitu du baikorra esaten, badakit, baina ikuspuntua aldatu behar dugu. Hau ez da, ikusten badugu hemengo telebista edo Frantziako telebista, pues bai, ikuspuntu bera da. Osea, badago gehiago munduan. Eta hori da, estaltzen digutena.